Gaitxo dut izena, eta molta miresgarria endugu du. Aurten esan du irakaslea ekarri etxeko gure panpin preziatua, gure liburu kutunena eta abesti gogokoena. Orain, nire panpin preziatuena hau da. Nire lehengusina hau ekarri du nire herritik eta asko maite du. Hau, Jerónimo Stilton liburu bat En el reino de la fantasía eta nirentzat gutuenena da zer asko irakurri dut liburu hau. Eta orain, nire abesti gustukoena hau da jomagan nire gustoko abestia da, entzun nuen nire amarekin eta asko gustatzen zait. Hau izan da nire 8 miresgarria.